Gaur egun, pertsonok munduan barrena batetik bestera ibiltzeko dugun erreztasuna ibaientzako arazo bihurtu da, zemaiz, nahita edo nahi gabe, gurekin garraiatzen ditugu hainbat animalia eta landare, eta hauek bere ingurune naturaletikat espezie inbaditzaile bihurtzen dira. Espezie hauek hainbat kalte eragiten dituzte ibaietan. Bertako espezien tokia hartzen dute eta horren bestez, ibaiei kalte egitearekin batera, pertsonontzat ere kostu ekonomiko bat badakar horrek. Asko dira espezie inbaditzaileak, baina batzuk aipatzearren eta Euskal Autonomia Erkidegoan gogaikarrienak direnak, hortxe ditugu Falopia japonica, zebra muskuilua eta pampako plumeroa. Espezie hauen edatzea eragozteko ezinbestekoa da instituzioen eta herritarron arteko konplizidadea.